Biak eskuz esku dakarte lekukoa, ea aurten zer dakarren, korrikak 2500 kilometro eta gero. Herri honen estarritik ateratako irrintzi bat, hori da korrika. Oihu honek 22. erakutsi digu, hizkuntza bat ez dela hitzekin egiten bakarrik. Hitzekin eta gorputzekin baizik. Belaun eta hanken gainean trostan eraman daitekela hitza. Dardara, arnaz estu eta izerdi artean pasatu alzaiola elkarri eskutik eskura. Hizkuntza zerbait fisiko bihurtzeko ahalmena du korrikak. Gure A-E-I-O-U partikularra gorpuzteko. Eta hori behar du euskarak. Haragi bihurtzen diren hitzak. Euskarak behar du hezurdura bat, anatomia bat, arnaz aparatu eta nerbio sistema bat. Behar du lepo bat, zeinen gainean segi aurrera. Malko eta listuz bustitzea behar du euskarak. Atzmarkaz zikintzea. Zikindu dezagun beraz euskara, loitu dezagun bizitzaz. Eta egin dezagun euskararekin hainbat inertziaren kontra. Hitzak ustu egin diren garai batean, bete ditzagun euskararen berbak harri eta herriz. Dena erosi eta saldu omen daiteken garaian. Erakutsi dezagun zein merkea den gure hizkuntza. Debalde hartzen dugu herriaren ahotik eta debalde ematen diogu herriaren belarriari. Individualismoa indartuz doan garaian egin dezagun euskara kolektibo bat, denon artean eta denona. Gerren sasoian lehen etzi dezagun beti hitza. Influencer eta youtuberren aroan izan ditzagun guk bestelako jainko txiki inspiratzaileak. Euskararen pronostikoa gugan dagoela gogorarazi zigun Peio Zabala adibidez. Edo euskaraz apaltasun eta harrotasun hitzak bateragarriak direla erakutsi zigun Joan Mari Torrealdai. Edo euskara ez dela zaila, euskara nahia dela erakutsi ziguten Elbira Zipitria, Julen Azpeitia edo Izaskun Arrue bezalako anderenak. Eta etiketen garaian, ahaztu ditzagun behingoz, euskaldun berri eta zaharrak. Iraultza honetan, lasterketa honetan, denok garelako euskaldun berri. Hizkuntza bat egunero hazten delako, egunero berritzen delako. Hizkuntza bat ez delako jaiotzen, egiten delako. Sinistu dezagun, euskara ez dela daukagun zerbait, garen zerbait baizik. Eta atera dezagun gure estarrietatik Mauriziaren irrintzi baten indarraz.